Atxaldeon, 6ak badia eta honekin maiatzeko plenoai hasiera emango jogu. Gai ordenakin hasita, lehenengoan aurretik dauzkagun osoko bilkuren aktak onartu beharko genituzke, bat bada ohiko osoko bilkurarena, azken ohiko osoko bilkurarena, eta bestea maiatzaren 10ean egin genuen, hauteskundetarako mailak onartzeko egin genuen osoko bilkurarena. Ez da itaktaren inguruan zerbait? Ados, onartutzat emango ditugu orduan. Bigarren puntua hilabeterokoa da baita ere, aurreko plenotik pleno honetaraino eman diran dekretuen berri ematen da, 1389 dekretu zenbakidunetik, 1389 ezagit dekreturen baten inguruan galderarik edo zerbait badagon aipatzeko, ez aurrengo dugu. Hirugarren puntuai dagokionez berri emate bat da, kontu hartzaileak urtero egiten duen barne kontroleko txostenaren inguruan, eta Oierrek azalduko dugu. Urteroko egin beharra da, kontu hartzaileak egin behar duna, txosten hau egitea, eta 2023ko ekitaldiari dagokion txostena aurkeztuzun antolaketa batzordean, eta bertan finantza kontroleko txostena, kontrol osoari buruzko txostena, udal formulatutako eragozpen oharrak, 2024ko finantza kontrolaren plana eta ekitaldiaren eurezeroko arriskuen azterketa eta ekintza plana aurkeztu ziren. Bukatzeko, eranskin batean, arriskuen azterketa aurkeztu ziren, eta horren berri emateaz ekarri behar dugu osoko bilkurara azkenean. Esan bezala kontu hartzaileak azalpenak eman zituen batzordean, kuestio teknikoak dira, ez da galderan bat badagoen hemen azalpen haietatik edo sortu dianak edo, zerbait esateko, eta hau esan bezala berri emate bat da, ez genuke onartu behar. Guain laugarren puntua pasako eta hemen da ja erabakitzeko puntuak dira, aurrekontuaren kreditu aldaketarako proposamena da, martxoko plenoan aipatu genuen, 2023ko kontuak itxizianean 4.460.000ko likidazio positibo bat izan zen, eta horra aipatu genuen urrengo pleno batean ekarriko genula, 4.400.000 horiek ze egitasmoratara eta bideratuko zian. Proposamen hori onartzeko dakarkigu honea, proposamen hau aurretik maiatzaren 16an antolakuntza batzordean aurkeztu zen udaltalde guztien aurrean, eta honen laburpen bat edo Oierrek emango dugu. Hasteko, 3 espedientetan banatuta dago, eta espediente bakoitzak diru horren jatorria edo aipatzen du. Lehenengo espedientean jasota daude gerakin orokorretik datozen partidak, bigarrenean gerakin lotuari lotutako, auzozaintza egitasmoari lotutako kreditu gehigarriak dira, eta azkeneko espedientea inbertsioen ataletik, inbertsio funtsetik eratorritakoa da, Dena dela, denen azalpena emango dut orain, Denena baino, laburpentxo bat, Herriko azpiegiturak hobetzeko erabiliko du udalak 2023ko aurrekontuetako gerakinen diru gehiena. 2024ko aurrekontuari gerakinaren dirua erantsiko diogu, 4,26 milioi euro, hain zuzen ere. Horrez gain, kontuetara gehituko ditugu, Osinagako saneamenduko lanetarako gordeta zeuden 450.000 euroko partida, eta inbertsio funtseko zein gerakin lotuan gordeta zegoen 424.987 euro. Beraz, guztira 5,1 milioi euroko kopurua doituko dugu 2024ko kontuetan. Diru horren zati handi bat, 550.000, Lizeagako ur hornidura hobetzera bideratuko du udalak. Horrez gain, diru partida handia jaso dituzte beste hainbat proiektuk. Herrilanetarako erabilera anitzeko azpiegiturak, 350.000 euro, kanpoko jolas igeriluko instalazio sistemen berrikuntzak 300.000 euro, Elizatxo ikastetxean egingo den estalkiak 255.000 euro, eta goizeguzkiren berrikuntzak 250.000 euro. Ereñozuko orlatxe fabrikaren ondarea mantentzeko lanek 220.000 euro, Epele auzoko ur saneamenduak 220.000, eta Zubipe landareko kirol instalazioak berritzeko proiektuak 200.000 euro.
Kanpoko igerilikoei dagokienez, ez da sistemen berrikuntza diru ekarpena eskatuko duen atal bakarra. Sorosle zerbitzua ematen duen enpresa ere aldatu egingo baita. Eta horretarako lizitazio berri bat bideratuko du udalak, horretarako bideratzeko asmoa zuen diru kantitatea 89.000 eurotan handituta. Erabilera anitzeko azpiegiturari dagokionez, udalak orube bat atundu nahi du, askotariko funtzio batzuk betetzeko. Besteak beste, konposta galbaetzeko gune estali bat ziurtatzeko, prozesuaren eraginkortasuna hobetzeko. Gaur egun konpostaren galbaetzea eta zakuratzea Santa Barbaran egiten da, estali gabeko gune batean, eta teknikariek ura estaltzeko beharra batzi dute. Bestalde, udaltzaingoak konfiskatutako autoak gordetzeko gune estali bat izatea beharrezkoa da ere, eta aipatutako erabilera anitzeko azpiegitura horretarako ere erabiliko da. Aurrez aipatutako inbertsio horiek ez ezik, ondoko hauek dira onartu diren 100.000 eurotik gorako gainerako diru partidak. Kaleen eta biden mantenuan 100.000 euro, Santa Barbarako bideko egonkortze lanak 165.000 euro, akarregiko saneamendua lanak 150.000 euro, ikastetxeetako inbertsioak 110.000 euro, eta kale argiteriako ibilgailua 100.000 euro, eta bukatzeko bide konponketak Urmendi eta Pardiolan 100.000 euro. Eskerrik asko, Ier. Pentsatzet, ronda bat irikiko degula, talde guztiek zerbait esateko izango degula, hasiko gaur denean txikitik handira, Elkarrekin Podemos, Jaione. Arratsaldeon. Bueno, gure taldea abstenituko egingo da. Partida batzuk partekatzen ditugu eta beharrezkoak ikusten ditugu, baina beste batzuekin ez gatoz bat. Ez gatoz bat, etxegura elkartearen jardueraren barruan salaketen eta etxegabetzen informazio sostegua izatearekin. Gai horiek oso delikatuak dira eta ez dugu uste herritar talde baten esku utzi behar direnik. Etxe bizitza zinegozioa daukagu. Etxe bizitza teknikaria dugu. Baita etxe bizitza arloko arduraduna ere. Orain arte, etxe bizitza udal mailako kide ere bagara. Gure galdera da zertarako, orain elkarte bati eskumenak emango badizkiogu, ez alditugu baliabideak hirukoizten. Ez gatoz bat San Juan konpartsaren lokala gizarte eragile gehiagorekin ez partekatzearekin. Ez dugu uste beharrezkoa denik berdintasunaren aurrekontua handitzea. Sail honek berez bere aurrekontu orokorra handia du eta aurrekontu horrek nahikoa izan beharko luke. Berriro ere goizeguzkiaren eraikinaren egoera salatzen dugu. Orain terraza eta telatua egingo dira, baina eraikin honen irisgarritasun arazo handia du. Igogailu bat dute egungo gurpil aulkiak sartzen ez direnak. Eta dagoena lehenengo solairuraino igotzen da. Beraz, pertsona batzuk ezin dira adinezkoentzako jarduetara sartu, ez da jarduera horietara joan ere. Orduan, abstenituko gea. Eskerrik asko, Jaione. Euskal Sozialistak, Ricardo. Bai, kaixo, atxaldeon. Atxaldeon guztioi. Gu ere abstenitu egingo gara, batzordean baita ere horrela adierazi genuen eta horrela egin genuen. Eta batik bat da, parte batzu daude, ez gaude oso ados partida batzukin, adibidez, etxeguraren subentzio hori ezaigu asko gustatzen eta ados gaude Podemosekin hori udalak egin beharreko lan bat dala, baina beste partida asko daude egin beharrekoak eta hori baita ere onartzen dugu. Bertan badago adibidez Galarretan semaforo bat jartzea eta hori gu eskatu genuen pasaden legealdian mozio batean, orduan, abstenitu egingo gara, partida batzukin ados gaude eta beste batzukin ez. Eskerrik asko, Ricardo. EAJ Andoni. Bueno, nosotros nos vamos a abstener. Primero porque nos hubiera gustado que nos hubiésemos participado en la elaboración de estos gastos, que igual podríamos haber aportado otros y nos hubiese gustado haber seguido el mismo procedimiento que se utilizó para
modificar o aportar en el documento que todavía estamos pendientes de finalizar, que es la redacción de cómo se debe gestionar el año sabático. Es algo que se empezó hace meses y está ahí en medio, o por lo menos, o como se ha trabajado el tema de las terrazas, pues nos hubiese gustado que se hubiese seguido un procedimiento, si no igual similar con esto. Y luego, porque en general no vamos a decir que no, porque es un informe bastante técnico a las cosas que se proponen modificar, pero sí hay una cosa que también nos ha llamado la atención, como han comentado ya el Partido Socialista y Podemos, es el tema de la nueva asociación de Etxegura, ¿no? Nosotros, viendo esto, pensamos que vamos a eliminar la concejalía de vivienda y la técnico de vivienda, porque tenemos los medios, tenemos el sistema organizado, tenemos una mesa de la vivienda, tenemos la junta de portavoces, hemos sacado para preservar la seguridad de las personas que pueden tener problemas en el mundo relacionados con la vivienda, lo hemos sacado de la permanente y lo vamos a tener en portavoces. Es que he apuntado en sus funciones, una de las cosas, por ejemplo, es diseñar y promover campañas de sensibilización. Yo entendía que eso lo tenemos que hacer desde el Ayuntamiento. Dinamización de programas intergeneracionales de vivienda. Tenemos una concejalía y una técnica de vivienda. Crear espacios de coordinación con los servicios sociales. Esto es un equipo de gobierno formado por un único partido y hay concejalía de servicios sociales y concejalía de vivienda. O sea, necesitamos que una asociación coordine las necesidades o que coordine las dos necesidades. Nosotros creemos que no. Bueno, y no voy a seguir extendiendo en lo que he puesto aquí. Nosotros creemos que, de verdad, creemos que esta asociación pues no tiene sentido. No tiene sentido porque todos apostamos por trabajar por la vivienda. Llevamos años trabajando por la vivienda y creo que desde el Ayuntamiento es donde se debería gestionar esto. Eskerrik asko, Andoni, pare bat kontu argitzagatik ez, eta hiru kasutan gauza berdina aipatu delako, gerakin hontan aipatzen den edo proposatzen den Etxegura elkartearekin hitzarmena egitearena. Nik uste zalantza sortzen duela igual parte hartzan kultura falta dalako hainbat alderditan eta hainbat indar politikotan, ez? Hau bada etxebizitza bulegoaren bitartez helburu batzuk aurrera eramatea edo lantzearena gaur egun etxebizitzaren inguruan lanean ari diren Hernaniko elkarte desberdinek egindako eskaera bada eta hori jasotzen dugu. Udalak egin dezake eta udalak egiten du, esan bezala badago zinegotzi delegatu bat etxebizitza arduratzen dela, baita tekniko bat ere. Baina ikusten dugu herriko elkartekin elkarlanean aritza eta elkarlan hori modu batean organizatua egoteak aberastu egingo dula egin daiteken lana. Eta herrian etxebizitzaren inguruan lan egiten duten elkartekele hala adierazi digute eta horregatik proposamen hau egiten da. Sobran dagoela ez dugu uste. Guk herriko elkartekin elkarlanean aritzeko modu formal bat dala proposatzen duguna eta badakizue, gure kultura politikoan badagola hori eta azken urteetan hori indartzen ari gela eta horregatik proposatzen dugula hori. Iruditzen zegulako proiektu kooperatiboek, udalaren da eragileen artean aurrera emandako proiektu kooperatiboek herriaren kohesioa hobetzen dutela eta herria hobetzen dula, ez? Eta horregatik horrela lan egiteko modu barena, ez? PNVk aipatu dez, gustatuko litzaiokela, gerakin hontan lan egin izana, terrazekin lan egin dugun moduan, edo langileen hobekuntzetan urte sabatikoarena lan egin dugun moduan. Ahaztu zaio esatea, aurrekontuetan nola lan egin dugun. Ze egia esan, aurrekontuetan udal gobernuak eta bere garaien ere aipatu nun proposamenak mahai gainean jarri zitun, proposamen landuan lan gainean jarri zitun, eta gainontzeko udal taldeek erantzunik ere ez zioten eman. Hori aurrekontuetan landu nun. Orduan, hori ere aipatza gustatuko litzaidake.
bai, zer modutan egintzan lan aurrekontu hauekin, eta zen izan zen, kasu honetan EAJaren erantzuna, oraindik ere abenduaren 7tik zai gaudela. Gero udalari edo udal gobernuari ez esateko zer modutan egindan lan gerakin honekin. Zalantzak argitzeko prest egon gelako, gaur aipatu dituzuen hauetako puntu bat bera ere ez diozue udal gobernuari adierazi, batzordeetan. Ez da zalantzarik adierazi, bai aipatu da zalantzak zeudela eta galderak egingo ziala eta ez dia egin. Bueno, gu irekita gaude eta bere garaian aurrekontuen proposamenean udal talde bakoitzari Euskal Herria Bildu udal taldeak esan zion bezala, adostasun mailak topa daitezken puntuetan lan egiteko prest jarraitzen dugu. Bai, honekin, azaldu dian dudei azalpenak eman da, bozkatzera pasako gea. Bai, ronda irikiko dugu erantzuteko, zuek erantzun nahi ezu, ronda irikiko dugu, txikitik handira ingo dugu, denak erantzuteko. Jaio, Elkarrekin Podemos. Bueno, por concretar un poco, cuando has dicho que en los aurrecontus los de la oposición no han aportado ni se han reunido, eso no es cierto. Nosotros en todos los aurrecontus nos hemos reunido hasta varias veces con el equipo de gobierno, aunque luego el voto haya sido favorable o no. Entonces, no generalicemos, que nosotros estamos dispuestas a juntarnos todas las veces que sea necesario. Ricardo, Euskal Sozialistak. Yo pensaba que este pleno iba a ser de guante blanco, que iba a pasar más o menos rápido, pero es que he sentido como un ataque que el alcalde diga que no tenemos cultura democrática. Que el resto de partidos no tengamos cultura democrática, o eso he entendido. De participación, no democrática, disculpa. De participación. Claro, yo también quiero recordar que en este pleno también participamos y este pleno tiene competencias, el ayuntamiento tiene competencias y que desgraciadamente una asociación no tiene competencias. Ojalá se pudieran compartir las competencias. Ojalá se pudiera compartir la gobernanza con la ciudadanía de una manera seguramente mucho más abierta y más participativa. Y bienvenidos sean las propuestas que haga la ciudadanía. Pero yo quiero recordar que quien tiene que tomar decisiones sobre una competencia que es municipal, entre otras cosas, es el ayuntamiento. Y es el ayuntamiento el encargado de dar ese servicio. De dar muchos servicios que se explican en la ficha de esa subvención de 22.000 euros. Eskerrik asko, Ricardo. EAJ, Andoni. Nosotros a los presupuestos hicimos una enmienda este año a la totalidad. O sea, trabajamos, analizamos, hicimos una enmienda a la totalidad. Y el trabajo que hemos hecho después de haber presentado una enmienda a la totalidad, se pasan los presupuestos y se abre una posibilidad de trabajo que es la ordenanza de terrazas. O sea, para trabajar la ordenanza de terrazas no influye que no hayamos hecho enmiendas parciales a los presupuestos, para esto sí. Entonces, bueno, tenemos que tener claro que para todo lo que sean ordenanzas y gestión podemos opinar, y para el tema del dinero, o sea, no se nos va a pedir ningún tipo de opinión o aportación o algo, ¿no? Bueno, pues vale. Oso gaizki esplikatu naiz, inongo ordezkarik egin dezuen adierazpenetan ez da gauza bat egon nik esan detenik. Elkarrekin Podemos erantzuteko, nik ez dut esan ez dezuenik aurrekontuen negoziaketetan parte hartu. Nik esan dut aurrekontu hauen negoziaketetan proposamen bat idatziz pasatzula udal gobernu talde honek, eta gaur-gaurkoz Elkarrekin Podemos udal taldeak ez diola erantzun. Eta proposamen hortan aipatu deten terminotan hitz egiten genula. Ez dut esan parte hartu ez dunik, ez? Honen zai, edo azkeneko hontan, udal gobernuak egindako proposamen bati ez zaiola erantzun ere egin, besterik ez dut esan, noski parte hartu degula, eta noski ere gu prest gaudela, eta aipatu dut, adostasunak dauden bidetan lanean hasteko ez, jarraitzeko. Bai, argitzagatikan. Alderdi sozialistari, ez dut esan kultura demokratika inorre faltadunik. Kultura demokratika esan da lehenengo. Nik ez dut inongo momentuan esan horrelakorik, bai. Esan dut, segurazki, zalantzan jartzen danean, udalak elkarte batekin elkarlanean egin nahi izatea, parte hartzeko kultura falta dela zenbait indarretan.
norbera sentitu balin bada, beregatik hitz egiten nula, zerbaitegatik izango da. Nik forontan entzun izan detelako, proposatzen dela foro batzutara, bileretara joatea, ez? Nik hori forontan entzun dut, eta iruditzen zait, parte hartzeko kultura falta bat dela eta desprestigiatzea. Gero norberak beretzat hartze balin badu, eta norberak hartzen du nahi duen bezala esan dana, baina nik ez dut horrelakorik esan, bai? Eta hori argi utzi nahi dut. Nik inoiz ez nuke esango, hemengo inongo udaltalde kultura demokratikorik ez daukala. Eta esperot inoiz gure udaltaldeagatik horrelakorik ez esatea, bai? Eta PNV-ren kasuan, inongo momentutan ez dugu esan aurrekontuetan edo gerakinetan lanik egingo ez danik. De hecho, aipatu dut, guk ez dakizkigula zeintzuk diazuek dituzuen zalantzak. Adierazteko espazioak egon dianean, maiatzaren 16an batzordean aurkezten ditugunean, eta hainbat taldek aipatzen dituzunean zalantza batzuk bazen dituztela eta galderak egingo zen dituztela. Aipatu duten bakarra da, gaur bota dezuen iritziaren lehenengo notiziak gaur hemen jakin degula. Udal gobernuak etzekiela proposamen honen inguruan alderdi bakoitzak edo udaltalde bakoitzak zer iritzi zeukan. Hori da bakarrik esan detena. Gero hortikan beste interpretazio batzuk egin nahi balin badia, bakoitzak egiten dituna. Baina bai eskertuko nuke, nik esan detenan gainean, beste hitz batzuk ez hartzia. Bai zuzenak izateagatik. Bale, honekin orduan, nik uste bozkaketa bakarra egiten dugula espediente desberdinena, ez? Espediente bakoitza desberdinena da, bakoitza egingo dugu, bale? Orduan, laugarren puntuan, jungo naiz puntuz puntu espediente bakoitza bozkatzeko. Bai, esplikatuko izuet espediente bakoitza zer dan, bai. Lehenengoa, kalt bi espedientea jartzen duna, gerakin orokorra dana, hau da, likidazio positibotik, 4.260.000 horiek inkorporatzea aurrekontura, eta proposatu dugun zerrenda hori bozkatzea, zerrendaren parte bat, bai, bozkatzea. Bale. Orduan, espediente honen aldeko botuak, EH Bildu udaltaldearenak, kontrako botuak, ez dago kontrako boturik, eta abstentzioak EAJ, Euskal Sozialistak eta Elkarrekin Podemos udaltaldeenak. Hurrengo espedientia, kalt 3 espedientia kreditu gehigarriena, gerakin lotuarekin zerikusia duna, bozkatuko dugu, hau da, bere garaian Josefina Rubioren erentzia jasozuna udalak, hori inkorporatzen dugu aurtengo aurrekontuan, auzozaintza proiektua aurrera eramateko. Bai, hori da bozkatzen duguna. Honen aldeko botuak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos udaltaldeenak, kontrako botuak, ez dago kontrako botorik, eta abstentzioak EAJ eta Euskal Sozialistak udaltaldeenak. Eta azken espedienteak kreditu transferentzia izango litzateke, hemen batzordean ere aipatu genuen. Bere garaian osinako saneamendua egiteko dirua zegon partidan jasota, beste proiektu batzuk aurreratu dira, hortik beste proiektuak egin ahal izateko aurreratuagoak daudelako beste proiektu horiek bideratzeko aldaketa hori izango litzateke. Bai, honen aldeko botuak, EH Bildu udaltaldearenak, kontrako botuak, ez dago kontrako botorik, eta abstentzioak EAJ, Euskal Sozialistak eta Elkarrekin Podemos udaltaldeenak. Bai? Hontaz, 3 espedienteak onartuak geldituko liateke. Bai? Bosgarren puntura pasako ga, eta berez tramite bat da, hemen plenoan onartu behar duguna, eta urtero egiten duguna da, eta da urtea eta kontuak izten diran momentuan udalak daukan inventarioaren balioa edo onartzea. Bai, orduan, 2023ko abenduaren 31ko datarekin, udalak zeukan inventarioen balioa 122.987.855 eurokoa da. Legak ala esaten du, tramitea egin behar dugu eta osoko bilkurak onartu behar du. Bai, zait honen inguruan zerbait esateko edo badagon, ez, bozkatza pasako gaur dun zuzenean. Udal ondasunen inventarioaren eguneraketaren aldeko botuak, hau batez, onartzen da. Seigarren puntuak ere kontu ekonomikoakin du zerikusia, kontu orokorraren onarpena da, Hernaniko udalarena eta Ereñozuko auzo udalarena,
Hau, urtea eta kontabilitatea izten danean, bukatzen danean, jende aurrean jartzen da, jende aurrean ez da alegaziorik izan, eta behin betiko onarpena edo eman behar diogu hemen plenoan, bai, tramitez. Ez zait honen inguruan zerbait aipatzeko edo badagon, zuzenean bozkatza pasako. Bai, Jaione. Bueno, guk puntu hontan Ereñozuko udalaren aurrekontuarekin para hacer el espacio deportivo estaríamos de acuerdo, pero como hay que votarlo en un único punto, pues nos abstendremos también. Ados, bozkatza pasako ga. Orduan, bai, nik ezait, lotuta dagon Ereñozuko kanpo futbolarekin aipatu dana bozkatza goazen puntua. Kontu hartzaileari galdetzen diot. Mikro hartu igual, Aitor? Aurrekontu osoa lotuta dago, esan nire, eta azken finean hemen aurkezten dena da 2023 ekitaldian izandako kontuen mugimendu eta kontuen emaitza guztiak. Orduan, aisialdi ere hori ere aurrekontuaren parte da, likidazioaren parte, 23ko likidazioaren parte da ere bai. Beraz, zeharka bada ere, bai. Ados, askarrik asko, nik ulertzagatik, bai. Orduan, 2023ko kontu orokorraren onarpena kasu honetan batera bozkatu behar ditu Gai Hernaniko udalarena eta Ereñozuko auzo udalarena, honen aldeko botuak. EH Bildu, EAJ eta Euskal Sozialistak udaltaldenak kontrako botuak, ez dago kontrako boturik, eta abstentzioak Elkarrekin Podemos udaltaldearenak. Honekin zazpigarren puntura, Gai Hernaniko zazpigarren puntura pasako gea. Kasu honetan, Aixermingo Arruabarrena zinegotzia izendatzea Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako Haurreskolen Partzuergoko Hernaniko udalaren kide edo ordezkari izateko. Hau berez, 2023ko lehenengo plenoan pasa behar genuen kontu bat zan, hor izendatu genitun organo supramunizipaletako ordezkari guztiak, kasu honetan, akats bat egin genuen eta hau ez genuen pasa, baina beharrezkoa da plenoak izendapen hau egitea, gero ordezkaritza horrek parte hartu izateko Haurreskolen Partzuergoak egiten duen batzarretan eta Hernaniko udalaren botua izateko. Bai, zait honen inguruan zerbait komentatzeko edo badagon, ez, bozkatza pasako ga. Aixermingo Arruabarrena, Haurreskolen Partzuergoko Hernaniko udalbatza ordezkatzeko izendatzaren aldeko botuak, EH Bildu taldearenak, kontrako botuak, ez dago kontrako boturik, eta abstentzioak EAJ, Euskal Sozialistak eta Elkarrekin Podemos udaltaldeenak. Honekin beraz, azkeneko puntura pasako ga, eskaera eta galderenak, ez dait udaltalde politikon artean eskaera eta galderarik badagon, ez, publikoan ere ez balin badago. Honekin bukatutzat emango dugu maiatzeko plenoa, gogorarazilen udaltaldekin komentatu dugun bezala, ekaineko ohiko osoko bilkura ekainaren 25ean tokatuko litzateke, beraz ez dugu egingo, San Juanak bete-betean harrapatzen ditulako, ez dugu ohiko deialdian egingo, eta ez ohiko deialdian ekainaren 18ean egingo dugu. Eskerrik asko.